hori inezula, baina sinestu idazu, Ana, estudiak ondo da, eta 127 horri alderatzek zenbatzen alda liburua, zenbatzen dugu eta 13 narrazio dira horrek. Esan nahi du batzuk luzeagoak eta beste batzuk laburragoak direla. Eta esango nuke laburrena Izua izenekoa dela, eta behar bada, gero esango dudanagatik iritzia da, hildotik gehien aldentzen dena. Hor, narrazio hildonetakoa baden, umetako oroitzapena dago, eskola giroa ere oso presente dagoena eta kide baten ere. Ez da bakarrik kanpoan gelditzen den edo puskatzen duen ipuin bakarra, bada baita ere beste bat norbere buruaz beste egiten duen pertsona batena, eta bukaeran ere badago esne opilaren inguruan laburbiltzen den ipuin bat. Nik uste dut, hiru hauek direla behar bada ari argumentaletik edo gehien aldentzen direnak. Azkenaren kasuan nahi nuen, azken aurreko ipuina gogor xamarra zenez, nahi nuen bukatu halako zapore hon batekin edo lehundu nahian diburuan. Norbere buruaz beste egiten duenaren kasuan, humore betz puntua sartu nahi izan nion, apurtzeko. Ez izu horren azenda bera, egoak ipuinean, bai. Eta kidearen kasuan, nire helburutariko bat bazan ipuinetan, noizbenka edo sarritan gogorrak zaizkigun gaiak jorratzea. Eta kidena bada gogorra, baina baita ere tabua izan dena eta erantzunik ematen jakin ez duguna urte askotan. Eta orduan, delunduna izan duen, haurtzarora joandako ideia horrekin, ume ikuspegi bat emanez, eta hain gogorra ban egoera bati erantzun ireki bat ematez, azkenean ipuin guztiak nahiko irekian ixten dira.